Azken urteetan, behin baino gehiagotan eskatutako aktuazio bat da, eta foru gobernu honek ba, heldu egin dio azkenik proiektu honi, amets honi. Uste dugu, hobekuntza nabarmena ekarriko duela, Amute auzoan, baina batipat baita Hondarribi guztira edo eskualde guzti horretara begira. Kontutan hartu behar da, urtean, batez ere, ba, datuak aintzat hartuta, ba, batez beste, 25.000 ibilgailu igarotzen direla bertatik.